Bueno, hemen gara beste egun batez, beste bilaldiat grabatzeko. Gaur kontan etorri gea Urbasako, handia, benetan handia etorri gea, bale? Lizarragako tunelen gare, justu hortik tunela pasau eta sakanara atatzen gea, bai? Hemen dio errepide honek Lizarra ematen do, Lizarra edo Estella, bale? Hor ikusten duzu, bienvenidos al Parque Natural Urbasa Handia. Urbasa Handia Parke Naturala ongi etorriak, bale? Orduan, hortik Lizarraga juten da, hortik sakana. Hemen dau Lizarragako benta deitzen dana. Bida, guk egingo dugu hortik egingo du ibilbidea, bale? Ibilbide motz bat proposatuko dau. Arreza, aldapaik pege dau, esateko ia aldapaik ez dauke, eta lasai egingo dugu. Gaur kontan, alaba eta biok etorria. Eta, familiekin lasai iteko bideo iteko da, bale? Orduan, printzipioz, hemen izia itikoa. Hala, venga. Horre portu igotzen nahi gala, hortxe dau miradore bat edo begiratoki bat, oso ohikoa da hemen jende gehatzea ikusten. Eta, bideotxoa grabatu dut ikusi zazuen, bale? Hoi dau, esan dezaun, tunelan bestaldetik, sakanaldea, bale? Hemen dixe bela, tunela pasatzen dezu eta 200 metrota da, bale? Ea guztua entzazuen. Berien mendie. Goien ermita. San Donato eta San Cayetanoak. Dorrao, batzen unanu. Hemen beran, Lizarraga. Hauek hiruek Ergoienako bailara osatzen da. Anatzen, Etxarri. Hor arbizu. Eta eskubiago ja lakuntzako poligonoa eta ikusten da, baina lakuntzaz da ikusten. Eta bestalden, bakaiku. Bida, antxe goran, San Adriango ermita. Behatzakin, antxe puntxan, San Adriango ermita. Lizarragako San Adrian ermita. Aratz. Hoi aizkorri. Hor, atango muako txontxorrako idanak. Txaigorri, irumu eta anatzen intxuzpu eta balankaleku toi edenak. Eta hor txepare-paren Puitxarri. Leku dotorea ingurunea. Hau dana handia da. Vale? Eta hemen, arku bat bezala egiten do. Hau dana handia da. Justu hor esan daun ermita hortaino. Ermita hoi dau, falla edo hautsi geologiko baten bertan da. Handik aurrea Urbasa da. Baina, ermita hartatik gonea, handia. Eta hau danare handia da. Hala, bueltatxo bat ingo dugu gaur hortik. Eze, bizta daren hemen. Beide, hortik segatoz, bale? Bideo dana gutxi gora bera hola izango da, bai? Men abituta zeitun daukuna da, men bertako kantera. Kusten duzu, hor nola daune eniko parten. Oain uste gerauta daula.
zakit lizentzia bukatu inote zaion, edo, bueno, zarre bada, baina, bueno, ez da obeintzen martxan, zakit nola konponduko dira. Bale, guk egingo deuna da, bideo hontan aurrea jun, lasai, nik desbiderak eta oeak uste izueten arte, bale? Venga, ba, bideo hontan lasai, aurrea. Ez lasai darenok. Behorrok. Bueno, zaldin bate bada hor. Ara. Ganauzalea. Hor gainen, txantxorroren gainen ja, sakana dago, horre heroikoa dago iti bera, bale? Orduan, pista hontan jongo da. Hala. Bueno, bideo hontan gatazela, han kantera utzi dugu, hemen justu daukau, bidezka bat ikusten duzu hemen. Ba, hor dau, Portupeko leze edo deitzen zaio mat, Orduan, hemendik aurre egingo du, bale? Gora ioko gaur, momentu itxo baten horrea gora, bai? Eta ikusiko zu zer den. Ikusten duzue, bidea hortxe utzi dugu, momentu itxo baten desbiatuko gara horre etxe. 200 metro die eta aber gustatzen zuen ikusten duzuena, bai? Venga, ba. Bueno, ba, hortxe desbidera gea bideo hortzatik, bale? Hemen digetuzuen bideotik desbidera gea. Hemen txe, iztarin txabole dau. Eta hemen dau, oinezko bide txikiat. Horre bada besta, baina, bueno, hemen dio, pasatuko ga, bai? Eta hemen digioko gea, hor goraka. Eta, hor dago, Portupeko leze edo arku bat, hola, eta polit bat. Leku polit bat. Kusiko zu. Eta pixat, desbideratzea merezi do. Desbiderauko geha. Eta gero, oi. Entxe. Errez da hortxe, 100 metrota dago goien. Ez dauke galeraik. Menimazue, boixe, gora alde bateago, ebesteago, baino hemen gora inbarra, bale? Mentxe bide garbina bilatzen duen lekun, gogora egingo dugu, bale? Venga, ba. Beira, ba, mendi gatoz, txuri eta berdekin do markauta, bai? Ja. Zer iatzen duen, zer topatzen duen. Ben gora guatzen ontan. Hor dago errepidea. Lizarra dijo na. Hemen agar. Beida. Zulo natural bat. Azkaitzen. Zubi bat. Ikusten duzu? Ikusgarri baiet. Ikusgarri. Oso politxe. Ba, urek eta urek gaztauz milaka eta milioika urtetan egin duen erosio lanan ondorioz, ba, hau egin du, bale? Ikusten duzu, bidea hortxe dau, antxe dare behorrak esan dizuten alen hau, ba, 200 metrota dago, bale? Mentxe, xenda txuri eta berdea jarraituz. Ez dauke galera idau, justu, hartzaien txabolan, paren gora etorreta, bale? Venga. Bueno, hementxe gara, hementxe daukezu, leizeo zubi hau, ikusten duzu, hementxe dago justu ergoinako bailaran gainen. Pare goize dorrao da, bai? Dorrao herri. Hala, hementxe dago panel informatiboa, baina badirudi eta gitu gain jarri behar dutela, oen diztau martxan. Oen diztau martxan mentzat.
jarriko du, baina. Eta, moixe, bale? Ega, ikustazu ze bista politia darenan, inguru hontan buelta guztin, zoragarrik. Bale? Txontxo arronta seioko beha, eta goia buelte hartu behize, jetxi eta bidean segituko dugu aurrea. Venga, ba. Beida, honean ez etorri gara, bale? Hortixe, panela jartzen egiena, hortxe portupeko leze. Hemen ikuspegi bai. Handia egiten non U forma bat ezela, hemendik aurrea juten zate, buelta hartzen dezu eta behize, berien gainean etorri daigezu. Bai, eta beste muturretik, hemendik juten zate, eta antxe ikusten dan ermitiarek muga egiten du urbasagin. Handi garuntza urbasa da, baina momentuz handia da. Vale? Urbasa da hor gainen ikusten duen gain hori denak. Vale? Hor esan dezan moztuta bezala daula arkaitze, kamaragin ez da itondo ikusten den antzematen da baina. Hortik honea geratzen den guztie handia da, baina gaineko idana urbasa da. Vale? Hor da, Lizarragako falla bat deitzen dana, hor hau txintzan plaka tektoniko bat edo irikita dao. Eta, bueno, horrek markatzen du urbasa eta handiako muga. Haustik dauna, alturan dauna urbasa eta alde hontatik dauna handia. Vale? Eta horrek bukatzen da justu ermitia punta hortan. Vale? Orduan ba ikusitzazu, gaino danak ze politek ikusten dien hemen dio. Aileko hor pare-paren, puitiarri, anatzen txindoki uste da lantzematen dana. Ez, txindoki ez da ikusiko hemendik ez. Baina, bueno. Beleku politek. Vale, hemen gainez geha jungo. Egingo deuna da, behize hemendik jetxiko beha, eta pista hortatik aurrera seituko du. Vale, así que, oin ezin dezuen bidea, behize atzeak abueltako ga, bai? Venga ba. Bueno, eta bain ingo deuna da, atzeak jungo ga, bai? Egin deun bidea, atzeaka egingo du, bai? Gero arte esango diogoni, eta pixka bat, jungo gara, pixkanaga, hauta bueltatzen, bai? Orduan ba, hoxe, pikinka, besta leku politu bat ikusi dezu, men bertan dauna, vale? Orduan, kotxea utzi deun lekutik gara, 500 metrota, vale? Xamurra daukezu egitea, guk egingo dugu, lehena seizaten bezala, vale? Bain bideo eta bueltatuko beha, hor ikusten den horta, eta aurra seituko dugu, bai? Venga ba. Bueno, lehena gorako nein deuna izen da, hortxe da hartzaien txabolea, hemengo bidexu rontatik etorri ga. Kasio beha da, zuaitza hundi honta etorri, eta azkene kontan ezkerre hartu eta hortxe jun. Bidea hor dau markauta, bale? Baina, bueno, ez da galeraik ikusten duzu, erana 100 metron barrun dau, bai? Orduan ba hoxe, venga, behize hartzaien txabolan ondotik, bidea atako ga. Hala, hortxe gainen utzi dugu arkupeko leze hoi, eta bide hontatik behize, bueltauko ga, handik etozen, bide hontatik aurrea zaituko dugu. Bide xamurra eta inungo zailtasun ipeko. Ega ba! Lasa iotea zer dan. Ez naurren dare. Ez naurren. Rumiendo. Holakotan beti bezala molesta hobe. Aldameti pasa. Vale?
Tardi madima dare, bueltatxo baten, mugimendu lasai egiten, gaie urduri ezkartzeko, bai? Beak senti izatela, ez daukeula, ez dieula inungo ezarrein behar, gu behi lasai uzten badio, guri lasai utziko ditu, horokor. Ez da gauza da, txaltxikikin, balin badare edo, hala? Orduan, kontuz pasau. Bueno, hemen natura asko bilako zuen. Venga, biden aurrea. Bide, hemen etxitura txikia daukia, Usten duzu edau, narrastintzako erreserba bat bezala sortuta, bailauta. Bizileku bat bezala sortu da artifizialki. Hemen biden aurrea batzala, hor momentu txoaten besta bailaratxo bat bezala ikusten da. Ez luzala ba? Hoi urbasa da. Horti beti gora dao galtzada dator, Bentaberriko hortatik. Vale, eta hor, Arlezeko koba dao, koba zuloa eta leize zuloa. Hor aurren. Vale? Nere bideo batzutan badauket bilatzen badezu txaparral edo olako izenakin dauketen zerbait, hortixe goitik etortzen ez bai. Vale, oen bidegurutze bate aurrexeago bidegurutze baten ailatuko beha eta ikusiko dezu. Vale, esplikazio emango izut. Venga ba. Hemen garbi guztia bailara hoi bai. Zalbideko galtzada erromatarra, tzitzaian izena teatzen. Zalbideko galtzada erromatarra dator hor. Vale, hortik seiotzen da. Hortik gora hemen atzetio. Eakutsiko izuen nola teatzen da. Beide, hemen gatoz, bideo hontan gatoz, oantxe esan dugu horre bailara bat zehola hor da bat eta beste. Normalen hemen dixe juten geha eta hemen di eakutsi nahi nizuen bidea nundidan. Baina hemen markatu du bide berri bat, bale? Orduan, hemen ikusten duzu, San Adriango baseliza odaula. Orduan, juistu bide hontatik hartuko du, bale? Sekulen naizko, baina gaur hemen di jungo geha, eta gero ere akutsiko izuet, eta hortixe bueltako ga, bale? Hala, zuek bi bideak ikasteko, bale? Orduan guk, hemen txe, San Adriango ermitea jartzen den honetan, eskubi hartuko du, bale? Venga ba. Hemen txe dau markauta, txuri eta berdekin, bai? Bide honetan txe guat. Eta ikusi zazue, zenbat kardo urdin edo, kolore honetako daren hemen. Morek, bai, morek. Izugarria da. Ze kolorea da. Vale. Ba, bideo ni jarraituko dugu. Hemengo poste hauetxek jarraituz zapalduz, bale? Jesus zapalduz. Jarraituz, bai? Hemen ikusten da boi kotxen hartzailege badirudi hemendik ebiltzen dela kotxekin. Vale? Guk arrastu hauek jarraitu ditu. Venga, aurrea. Hemen duda sortu daiken puntu badau, zati hemen txedau justu postea, tortige xenda badau. Hemen di da bidea, bale? Hemen di da bidea, zati urrengo postea hor dau. Sege aurreak, atixa. Hemen txedau urrengo postea, bai, ikusten duzu, Orduan, neake markauta da, bidea jarraituz, bertailako bain. 8 kilometro jartzen zan, hasi gara. Mentxe jarraituko. Venga, batzen horre. Hemen ikusten dezue, xendatxo hau markauta dau, poste hogin da batea, hortik aurre, bale? Ikusi zazue, oinez getozen pista hortxe bertan daula, hortxe da bertan magarrik. Ba, xenda hau politiagoa da, eta hemen dixe egin da.
horre zemai puntutan, fijatzen bazeate eta nik gaur hortik tortzeko asmoa neugen, hor badao biden, haber zumei garrapatzen duen. Arripilo bat edo txontxor bat edo markauta. Normalen oain arte jendek hortik ikentzon bidea. Baina, oain arte ikusi benean, baina oain hemengo xenda hau dau markauta eta oain hemendik markatzen. Orduan, hemengo txontxor hori seituz eta txurita berdei seituz jarretuko du, bale, guk aurra. Venga ba, batzen. Hemen txegatoz, bideo hortantxe. Hemen txe, bale. Hemen pago peontan itzala eskartutia egizan. Guztu hartzea bai, Katixia? Bai. Pixat sargori daula inoatuk sartu die eta hola golekuta pixat preskura eskartutia. Eta bideo enten atoz da esan da zela, ez dut ezagutzen, ez dakit. Baina, pentsate garri bateko bide zaharra bat izango da, edo. Bene bat ibilin, gaztautare badaula, edo. Ira, gainatu behar. Ira, hortxe da, barmitxa. Katixia, gainatu behar. Hortxe? Gainatu behar, mentxe. Zer ez da, hauxe da bidea. Vale? Orduan, senda honixe zeituz, horra zeiako bai? Venga. Beira, hortxe gatoz, bai? Beira, handia gaine guztia. Tunela dau, pare hortan bezala xe. Eta hortik ez tuneleti ezkarra hartzen mazue, lehenengo jumartezue, aurreaino zuzen. Eta gero, erradura bat bezala, u bat bezala inbazue, eta behize, han u bat bezala inda, behize, honea gainez etorri daikezu. Bale? Hoi da, hemen dio, aruntza jun da behize bueltatzeko, bale? Dorrao eta unanu, bale? Naten Samiel, eta hemen, Ermitxa. San Adriango, Ermitxa, Lizarraga dau. Lizarragako terrena. Hemen ikusten duzu, postegin, ez dago galbideik, bale? Turi eta berdea, arazoipe. Venga, hortxe grabatuko behitza. Mentxe gare, Ermitxa hontan, esan atea irikita eukitzen dola, zati, alde baten dau, esan dezaun, eraikin erligioso izango litzekena, San Adrian gurtzeko lekue, eske besta aldean dau, refugiotxo bat edo, zutxo bat eiteko eta aterpe bat dau. Oso dotore, oso txukun, ezer espezialik ez dauge, baina oso leku negun otokatzen mazaizu, hemen zutxo batein, bero jarri. Zorue txukun dao. Orduan, holakotan beti bezala, bale? Jende, errespetatu, jende borondate honez eindako gauzak die, bale? Parrilla bate bakuzue, zue, bale? Hemen itxita boixe, San Adrian gurtzeko lekue. Vale. Hemen txe. Lorakin da. Vale, eta gu behingo deuna da, beti bezala olakotan, beize, bilaudun bezala, itxita utziko du, bai? Itxi eta itxita utzi, bai? Hortxe, San Adriango Ermitxa. Guztan dezu, hemen ondon dau bertan, San Adriango txontxorra. Puntui galtuna, 1113 metro dazu honek. Guztan dezu, ze heroiko daun hemen, Zibilibarreko lekuk. Hemen bide xurroa badau, ez dakitegi esan, nahi zibili behin hemen, mendibera hemen de Lizarraga jetxiko da. Lizarragako herri hemen txeberan arkaitzonen azenengoa. Unanu, Dorrao, hemen gehatzen da Lizarraga. Etxarri eranaz, Arbizu, eta han Lakuntza
zait herri edan, industria gune, lakuntza herria, bai. Hemen etxarriko, arbizuko kanpina. Bai? Hemen soro hogeta. Bai? Beriain, San Mieleko txontxorrak, etzaratako bain txontxorraren nola da izena. Intzako torrea uste da laue, irumugatan txontxor bat ikusten dana. San Adri, alarko txontxorrak, ez dakizkitzat izenak, parda harrita, gambota izango di hori denak. Hortxe maiatza jartzen da lekua, eta gue baizako gaine da. Vale? Gu hemen digeto zen pista, hortik jarraitzen da noixe da. Vale? Eta hori jarraitzen batzu ez dati, txerrendu nahi dike, mendiko txerrendu nahi dike, hortik jarraitzen batzu atatzen zeate, olaztiti datorren errepidea, hemen di beste, ez da 6 kilometro jarraitzen batzu olaztitik iotzen zatenen Urbasako informazio puntua eta inguru horta atatzen zeate. 8 portiloko sima eta da bortik aurre. Leku politia da hemen. Anait korrita. Hemen txai gorri. Puitzerri. Eta bastar politiek hemen. Zer leku politia da. Eta hemen txedau. Boixe. Kotxen gatozela. Gainen ikusten nien arkaitz hori dana gotxiki. Vale? Esan normalen ni oin arte hemendik etortzen ditzen. Pista hau etortzen ditzen pista hontan eta hemengo bideo hontan etortzen ditzen. Total ikusten dut hemendik askoz motza badala, así que hemendik aurra poste txiki hori jarraituz hortik eingo dut bidea. Bai? Baina bueno, zuek egin daik ezue hortik etorri edo bueno, hemen arku bat ezela egiten duen errepidek, bai edozein lekutatik etorri daik ezue honea. Bai? Eta boixe, ikusten dezue, oso bide gutxi egin da, zatik kotxe utzi den lekutik, 2 kilometro terdi hola egongo, gehiago ez die egongo. Orduan, oso leku gutxi oinez egin da, ze lekuk ikustetuk. Ni buelta emango bano hemen hola buelta guztin zehar. Kusizazue, ze bastarrak ikusten nien. Buelta guztin. Askotan ez gara jabetzen zer aberaztasun daukeun hemen. Disfrutau, vale? Beti bezala, beharri ez da, baina traka uzten dizuet, bazpare, vale? Nahi donantzako. Beida ze bista daren, eta ze alturatan garen. Jabetzeko ze alturatan garen, beida, detaile etxoat. Ustezu ez erdien hori, putre, gu baino beherago. Lau putre. Sai arrea. Erralekue. Errebistak. Gozau zueke, gozau. Bueno, azkeneko panoramika, hemen ermitea gontan. Eta bueltatu ingo da. Esan da bezala, ontaz disfrutatu du nahi bazue. Oinez 2 kilometro terdik daukie kulpa. Vale? Eguzkikin igual ez da ondo apreziatzen, baina leku ikusgarri da. Vale? Hemen esan nire kanala segitzen bazue besta baten etorrita naula honea. Hemen Bernoako ibilbidea ere badao. Vale? Hemen Bernoako ibilbidea 2 etapa dauzke. Etxarritik hasi, gainez gainio eta Urdiaina jetxi, hori da bat. Eta besta bada, Urdiain digabitu, gora igo, eta horrea etorri eta etxarria jetxi. Baina, gero, Bernoako galtzada o ibilbide jarre hone dauzke, adar pilo bat, herritik herria mozteko, edo puntxa batetik herri bakoitzea, eta hemen dau adarroitako bat. Vale?
323D4 da, honea etortzea. Berez GR-a hortik jaisten da, baina, bueno, kasu hontan, hemengo adarra, honeño. Eta, bueno, hoxe esan da, behize bueltatu ingo bale? Ben? Etxe ondo ondaukeu, nahi deunen etorri deikeu, así que behize, etorretako lekutio, bagoaz bueltan. Bizta zoragarri gutzi hemen, eta hala, etorretako bidetik zeitzuko dugu. Ordu noain hemen dio, behize, horko pasabide hortatio, ungo da, venga ba. Ez eguate argazki gubiok. Ze leku gaun hemen txe, Katix hemen daukejan, ez daula argazki gatea. Hala, bagoaz bueltan. Bueno, hemen gatozela bide hontan, lehena hemendik etorri geha eta kurbea hola indeu, hemen esan dizuet, intentzioa nauken hortik etortzea. Jetxi hemendik ingo da, bale? Zuek ikusteko besta leku bat daola, eta gaina bidegurutze bat erakutsi nahi dizuet, eta gaina bidegurutze bat hartu egingo dugu. Hala, besta leku bat ikusteko, bai? Venga ba. Esan da bezala, hemen txatagea, hortixe desbide daugea, hemen txatagea, eta bide normaletik hortizatoztetenen, jakin, harripila hau dala, Zonedriango ermitia edo, markatuko dizuena bidea hortik gora, bale? Hortik aurre jarraitzen du Maiatza aldea, eta bidea jarraitzen da zetxerrin duen, atako zateo, Otxopostilako zima, bale? Mira zen lora daren. Vale. Eta oain erakutsi nahi dizutuena da, hortxe bidegurutze bat. Eta bidegurutze hortan, desbidera ingo da, gauzatxoateak usteko, bai? Ego ba. Bueno, hemen txegoaz bideo hontan hemen bidegurutze bat dauko, bai? Ikusten duzu. Tximuko leze, tximua leizea eta olidengo bailara. Hortik jungo da, bale? Gu bain hortik jungo da, bakarrik hemendik erakutsi nahi dizuetela, zeti okerrez banao, bidegurutzea hemen dago markauta. Hala? Orduan, gu horreak jungo da, bale? Hemendik etorri geha, eta horreak jungo da, baina hemen txedao normalen handik zatoztetela bidegurutze hartzen da, eta hor dau bidegurutzeko seinalea, GR-ek edo markatzen duen hor, bale? Hortxe ikusiko dugu. Zuiak usitea nahi dutena. Bai, mentxe, kartellegi hemen da, bai? Eta lehen hau, San Adrianea juteko, bideo hontan geto zen, hango kartel hartan desbidera hogea horrea barrua, bale? Baina, ikusten duzu, ze metro gutxitan, edo hortik igo, edo handik gora jundikela, bai? Ea hemen zer da, hemen GR bi zortzi iru edo bi zortzi bi, bale? Ikusten duzu hemen, GR bi zortzi bi, bale? Artzaintza naturbidea edo da hemen, bale? Hau egin da zaudeten erekin, dulantzeko bideo bat bilatzen badezue, pista hontatik etorri ginen, bale? Orduan, hortik jarraitu, eta Lizarragako tunela, 3 kilometrota dago, bale? Gu egingo deuna da, hemen dixe, besta gauzatxo bat egutsiko izet. Baina, pentsau horko bidegurutze berdina hartzen deula, bai? Hemen dio, aurre hartuko du. Bale? Eta, hortik etorri gauain, hemen hartuko bagenduko ezela, bai? Hortik jarraituko dugu. Bueno, esan, oaintxe zapaltzen nahi hau, galtzada erromatarra dala. Vale? Hau bai dala galtzada erromatarra. Hemen horpeko bailara hortatik talbideko bide hortan, behetik gora datorren, galtzada erromatarran parte da. Eta hemendik, ezkerraldea, Sarnadriandik, beste herrita gesten zan bideo. Hau bai da erromatarra. Bakarrik, bueno, ja gaur egun daula, da hon bezala. Baina,
teorian mintzat, hau erromatarra da, vale? Horra aurra xago desbide dau eta ezkerre hartuko du. Bueno, hementxe desbide dauko gara ezkerraldea, bai? Hemendik ezkerre hartzen daunen, Zalbideko galtzada behera goiti bera eiteko bidea da. Vale? Esplikazio txikiat emango dizut. Guk guain hemendik ezkerrea ingo du. Horti bera ezkerre hartuko du, horrea. Tor zubitxoa pasatuko du, kusiko duzu, erromatarra omen da baitare. Vale? Esplikazioa titxeko, nire bideo ikusi balima dituzue, hemendik aurrera zeituta, Txaparral deritzon bide bat dao, Arlezea juteko bidea da, vale? Hemendik bat zaitezkete, Urbasan bestaldeko belartaritaino, hemendik ezkerrea. Eta pista honi aurreago jarraitzen badiozu eta gero desbidea ezkerrea, petroleo bidea edo deitzen dan ibilbideat bilatuko zuen. Hoire bilatuko zuen nire Zalbideko galtzada egiten deteneko bideo berdinen. Hemendik hartzen hon, bakarrik bideo hortan gogoratzen naiz arazo bat eukin nola, eta bideo jarri non kamera lentan edo lago zerbait. Eta tramo batzuk moztu barra izan egiten baino, hortik iotzen ez, horko Zalbideko galtzadatik. Vale? Eta honea egiten dugu. Gugo egin behar deuna da, hortxe leize bateak utxiko izuet, eta galtzan jarraitu partez, tunel aldea jarraituko dugu ezkerre. Baina, eakutsi nahi nizuen, bale? Zuek orientatzeko, eta jakiteko baitare, ba, bueno, nahi gindago bideo desberdinek, alkarren arten lotuz, ibilbide bat, baino gehiago sortu bizkezuela, bale? Orduan, mendik, hautza jongo. Ega. Bueno, ba, hementxe, esaten izuen zubia erromatarra, bai? Zubie urik ez daukena. Bakarrik da, ba, zulo hau gainditzeko eintzutena. Erromatarra omen da, zakit? Aditugo izaten da, nik zalantza jarri beharrik. Baina pentsau, ba, 2000 bat urte eukoitu gutxi gora bera. 2000 urteko, erromatarra, zubia. Zabala, oso zabala. Oso zabala. Eta baina hemen pixat ezkerre hartuko du. Ja, mentxe dau. Esan, hau jarraitzen badezue, hau jarraitzen badezue, Zalbideko galtzadan goitik behera ikezuela. Hone ja goiti behera azten damen. Oso bide politxe da. Nere bideo ikusten baituzue, Zalbideko galtzada, petroleo bidea bezala, edo dauket, hemen oain belarrakin da, pixat ez da ondo ikusten, baina hor jarraitzen do bideko, le? Gu hemen pixat, desbideko hau xeagutxen izan, hemen sima bada, tximuko leze edo deitzen dana, bai? Tximuko leze. Tximuako lezea, 175 metro sakon. Ez zaborrik bota. Vale? Boixe, Tximuako leizea da omen. Boixe, guztien, bi doble pareta dauke, baz pare jarreta. Venga ba. Bueno, eta baina ingo deuna izango da, behize, bueltatuko geha, hasierako puntua, baina, bueno, ikusten dituzu hemen poste txurik eta berdek. Hasierako bideti partez, paralelo jungo geha, besta aran batetik bezala, baina, bueno, dau 100 metrota esan dezan, arrin bestalden. Ikusten dezuen markauta daula, poste txurita berdekin, orduan, printzipioz arazoik ez dau, bai? Jarraitu ibilbidei, eta postei, eta listo, bai? Eta bestela, beti bezala, traka hemen dauket, eta traka jarraitu, bai? Venga. Ikusi? Poste badare, bale? Eta honoko xendatxo bateo, antzematen da jendea pasauz danekoa. Jende oinez ibilin, ba, bueno, belarrak eta sasei zapaldu itxetu, eta orduan, ba, ez dia inbeste azitzen. Bai? Orduan, ba, xenda honi jarraitu eta tunel aldeatako ga, bai? Hemen gatoz bera, eta hemen ez deskuido, bale? Pista honek jarraitu itxo, baina ikusten dezu, txuri eta berdea, hemen didau markauta, bale? Orduan,
hemen dixe, ematen du hemen ez dakit, ba? Edo ganado ibilia, edo zerbait joan da bintzat hemen, bale? Hemen dixe jarraituko du, venga. Eta hemen goatzala, baitare, kontuz, txabolotatik junpartez, hemengo bideontatik sartu, bai? Venga, hemen di jarraituko du. Asun leku edao, baino aldamenetik bueltan pasatuko, bai. Baina postea horrik usten duzu. Be, hemen txe, Poste jarraituz, hor asun leku badao, baina, bueno, pasau, eta aldaban keja gora bera, hemen goatz, bai? Esan, txetxerroren bestalden goatzalan, honeakon, etortzeko nahi deun, bideen paralelo goatz, bale? Baina hemen ikusten duzu, bidea markauta da, aurra esiagota, zeitu ikusten die poste, bai? Así que, lasai, postei jarretzen diozen bitartzen, ondo zozte, bai? Venga, ba. Bueno, ba, hemen gatoz, poste hau jarretuz, bai? Unoko kardo hau edare hemen da pixak kosta bitea ikustea, baina, bueno, bideo hontan gatoz, poste hau jarretuz, esan, ba, bueno, hemen goatzan bide aran hauxe dala, lehen hau, ermitaldea gijozten, biden paralelo dau. Zenbat, 100 metro, gehiago ez. Vale? Orduan, Lizarraga por pista, Lizarraga pista barrean 2,45 kilometro. Vale? Ikusten duzu hemen kartela. Vale? Eta hemen, xenda bat ikusten duzu, berdea eta txuri hemendik aurrea ikusten dira arrasto, vale? Berez hemen digiteko asmoa neuke, baina kardo ginda dau eta braka motxetan etorri geha. Orduan, ba, bueno, zuek ez daukezuek galera hemen diginei balin badezu, eta hemen baitare atatzen da parkina, bale? Parkinetik, ba, 100 metro bere xago atako zate. Guk egingo deuna da, hemen di pasabide txiki bat dao, eta pasauko beha hasierako pista, bale? Baina zuen nahi badezue, xenda hauxe, hemen txuri eta berdegin margotuta daunau, jarraitu dikezue, bale? Gu pista atako hemen, bai? Hortik. Venga. Bide, hemen egoatzala, txuri eta berdea margotuta dago, ikusten duzu, hortxe postea, hor utzi deu, eta hemen isi bat, bai? Nehala badan hanka pikauta. Vale, hemen dixe, pasatuko gara, pasabide txoa dau, eta hasierako pista jauko gara. Aguanta bingo izo, zati, bueno, 100 metro ladi. Behin ez pasau, baina, bueno, wikilok ikusten nahi nahiz da, bueno, bertan da. Bai? Ben ikusten duzu, nola dan, markauta. Behien. Bueno, ba, puntu hontan, pixkat, ez da garbi noaldea dan, hemen dida, bale? Hemen ezkarra egiten deu, puntu hontan, zati junbargan lekoa justu hortxe dau. Baina hemen, hortik igarotzeko txarra dau, hemen di dau markauta, bai? Orduan hemen di gaurra zeituko du, bai? Ega ba. Bueno, ba hortik xatea bai? Hemen, ikusten duzu postea, nun daun? Hemen markauta dau, Olideko arana zan hor pasatu deunoi. Berez, idea zan hortik gaurrea jutea, baino, tira, zeren kardo hori ginda, ba, bueno, gu prakamotxetan eta ez deu lortu ondo igarotza, orduan, ba. Tak, tira, ba, oain hemen dio, behize pistaz, etorri gan pista da, ba, ez da, ba, kilometro eta erdi olakon bat gatuko zeiu. Vale? Bi, pare bat igual. Vale? Venga, ba. Bueno, ba, gaurko bidea hausia izen da, ba. Ja, etorri gan bideen bat, ikusten duzu, bueno, ez dago ja behize bestelako espezialik bideo grabatzek. Eta, bueno, gaurko bidea oso bide motxa izen da. Leku politxe dara, beste arku hoi edo
Portupeko leze hoi hasieran ikusi deuna. Gero San Adriango ermitea hoi ikusi deuna, oso politiza maitara. Eta ze bista daren hortik baina. Gero ikusi zue Galtzada erromatarren desbide haugea Tximuko leizea. Tximuko leze edo deitzen da noi. Eta gero, Ollidengo bailara hortatik, berez etorri nahi non. Esan dezaun, hor paralelo dihon bailaratik igoztelagu, bai? Baina, hainbeste pintxo eta kardo edo hori zeden, hautzin detela hortik ibiltzez, da bide normaletik bat behize. Ala bat abiok, bentxe guatz, ala ba, agur esan dituzu ba? Urrun arte, bale? Eize, holako xe bide politiak eguzten jugu zaituko duguk. Venga, eta egin da disfrutau, bale? Esan da bezala, traka horrek utziko ditut, bai? Ez galtzeko eta ondo biltzeko. Venga, urrun bate arte, aio?